proiektu hau gehien gustatu zaiguna izan da, tailerrean kokatu ahal dela. Objektu erreala da, ez da normalean ikusten horrelako hori. Eta hau egiteko gure talde osoak lagundu du, eta materiala hauek berrerabilak dira. Gure ustez zailena, segurazki izan da, plaka guztia montatzea eta soldatzea. Soldatze puntuak oso gertu daudelako, eta ez soldatzea oso zaila izan da. Baina azkenean ondo atera da.